Abel bain ez du niten pi, porque gaurreti pasako nahi, eta batzutan. Baiztu, ui, ui, nire hau txantzutiare. Bueno, ba, a ver, Jesús. Buah, impresionante, eh? Tapia egon da hemen. Arantxa, eh? Ta ereiki, ta ereiki. Bueno, ez, ez da egon, ez da egon. Bueno, ba, ondo, a ver. Xemuz, eguna? Primeran, ez? Osea, ikusi zaituztet, oso ondo, a ver. A ver. Ondo, hor gauza bat urrengorako, eh? Antolatzen zuen ian. Erdian beste, hola, lasto pardo bat jartzen bat zuen? Ondo hori bai, eh? Ondo, osea, zeate jende orokorrian, hola, pues, a ver, eh? Ez tetela esan egin, batzuk, kabro, barazki asko jate dituzte, bueno, da igual, osea, erdian pisua jartzen bat zu, iteu hola. Jarri hor, eta, pues, jarena glasaiago. Bueno, ba, urdun izan da. Maravilloso eguna. Bueno, a ver, nola bukatze deu. Bueno, ba, urdun, eneko txekin ja, bueno, ya está. Lasai zaudete, horrek ez dakizu ez emat lasaitzen hauen, ja jakita zaudetela, bueno. Ta gaina, a ver, ez que gauz, a hemen dazkar gauzak. Bueno, bueno, hor, eta hemen zea, itzaletan bazkaltzen da ontzeaten, oik, segei hor daindu dezuen. Hau nola izan da, eh? Lehenago etorri dartzen, okupatze dao. Bueno, a ber, bueno, basango izuet. Izugarria izan da. Osa, lekua da, zoragarria, oso ondo esplikatu digute. Ohar batzuk, ere, Miriam, oso ondo, bueno, Miriam da, Miriam, bueno, ez dakit oso ondo izan guztiko, ez ditu gogatzen, hori izan behar izuet. Baina, esplikatu digute, ederki nola zeden, komun lehorrak. Nik eikasi den, nola zan, pausa dramatikoa. Komun lehorrak, kontzeptu bezala. Zuketzen duzu, lehorra, komuna, egon daiteke, ni ez ni bustitzea dator, oza... Ondo, ondo, gaik uste, zueko itua zeadete, porque zeate jendia, hola, pose hartzetzetan egon dakuak, bere komunak dira, orduan, karo, jende gaztia ikuste, ni ez nahi zain gaztia, ez nahi zain bestetan egon, ondo, komuna lehor, ondo, euria zidu? Ta guain, nik, pixket, ondo, Bale, zein behar deu honen aurrian, antolakuntza? Porque ni ez noen gaizki, ulertzen? Baina zuek, esango zuen momentu batean, kalo, igual jutia gogorra da, baina ez dakit, norbait ari da, sare guztia hueta, porque sareen sareak saretu, saretzen garenean, norbaitek daki zer egin behar da, porque, kalo, aztezea, non dago, sariaren erabaki bat norbaitek hartu behar du, zuek moldatu. Ez naiz ni izango, eh? Ni jarraitukoet, eta ja, zaudetenean, pues oso guztita, junkomun lehorreta, por ejemplo. Igual dela pentsatuta zon, da ni hain naiz eiten hemen drama bat, ez dagoen lekur. Vale, oso ondo. Bueno, bueno, orduan, esplikatu digutu dena, super ondo. Mertxana hor dago, erretzaileak, SR, vale? Osea, ez dakit kontuatu zeaten, mundua dihoa zuen kontra. Gelditze beha zeate bat, bi, iru edo lau, utzi. Utzi, mal, ja, mal, sentitzen zea, como, porque kontuz, hautsontzian bota, ez bota, mal. Hemen igual, beste bilera bat inbiarko da, beste kooperatiba bat sortu daiteke, errekop. Eta, a ber, porque, ez dakit, nik uste, euskaldun bezala, porque, bueno, makizue, oza, gu hemen, zer gea, zer gaude hemen, zer gea gu, zer gu. Gu, nik esatzen dut, hemen gaude gu, eta zuen denok esatzen zuen, bai gu. Nortzu gara gu? Eta, bale, gora, gora gu, gutarrak haupa gu, nortzu gara gu? Argi, norbaitek argi badauka, jundadila ere, zarez, azu bai. Pertsonak! Ole hor, pertsonak! Pues ya está, pues ordu nik ez dakit zertan nahi gara, hau erosten da, pues pertsonak, claro que sí! Ole, pertsonak, gara pertsonak, hau da movida, Arrazo, esan du lehen hori, zer da gehien guztatzen zaiguna pertsa, euskal duen egizan hori, arrazo jaukitzea. Bai, markatu? Ah, ez daude nerekin, tapatzen, porque euriari du. Bueno, vale, orduan, ze osatzen dugu, batez ere olako lekutan, ikusten da, euskal daun jatorren etnia. Zu honea zatoz, olako leku bat eta, ikuste zu norbait eta esatu zu, ostia, zime kaia mal. Baina ja ez, ezin da,
Ezin da, osea, ez gea inbeste eta asko gea, ulertzen. Orduan ja behin hemen aurkitze zea eta da, apa. Zerbaitek batzen gaitu. Bueno, pues honekin ere zerbaitin beharko dugu. Porque igual dena que sea imajo, baina hemen bi ordutan ze izango zu, pues oso no. Bueno, nei oso interesgarria iruditu zait ere jakitea daudela ur beltzak eta grisak. Zea nola, ez? Beltzak eta grisak. Eta ez dakit, igual denak ez gira egon, baina zeon lorategi bat, hor? Eta hartzen dituzte ur beltzak eta grisak. Nik ulertu dut, hola, ez taka zala. Grisa ez dakit. Ez dut harrapatu, zeat ditan grisa. Beltza ere, oza, bueno, marroi, da igual, bai, oza, hor? Eta esplikatu du, norbaitek esan du, ostras, porque egin jazan, ikuste zen un horro arateri superpolita, eta urbeltzak eta grisak eta esan digute, ba, biotrituradora batekin iten dala. Oizu, zer da, zergatek bio? Nola don jendia, eta esan du, jo que ze, tia, oza, tampoko, ez dakit, pues gaudelako bio lurren igual, ez dakit, ez? Porque gaudelako bio, dena da bio, pues biotritur, ostras, biosusto, pues biosusto, ez? Ta jazta, baina, zergat, gara utzi du pixkatu, esan du, bueno, pues bio... Bueno, baina oso interesgarria, eta, bueno, pues, oi, gauza horiek ikusi ditugu. Bale, ezke dazkata inbeste, bueno, orduan, zako zen, nor naiz, ni nator pixkat ikuskari bezala. Osa, esplikatu digute, mendauzkago ez dakizen bat hektaria, porque ez dakin nola dijoan hektaria asunta huere. Bueno, bai, badakizkit, 80.000 metro karratu. Eta hor du, 80 hektaria uste dala. Ez da hola, bueno, pues... Kalkuluak zukin, bale? Zuekin, bale? Gero daude, aldaketak iteko, hartu, nun baite eta hain. Baina hau da oso handia, bai? Ola nahiko, ez? Oso handia da hau? Baserria, basoarekin eta dena... Bueno, pues, webor... Bueno, da igual. Eta dauzkatzue hor aldamenian, dauzkagu, beste 26 hektarea, oi bai? Bo, asko ere, hor, deala... Jaurlaritza eran. Orduan, esan dute, zergatikan aukeratu da, porque igual indaiteke okupatu hoi. Ez dute hola esan, bale, porque... Baina jaurlaritza badaki, ordu ninator vigilatzea. Jaurlaritzako teknikaria naiz? Esan diate, jun ikustea jende hoi zertan, porque gure onduan daude, eta hauek deskuidatze zean ian, iteu helat, planta nahi, eta ez, ez gaituzu bota, eta, dauk, ulertzen horretagatik, hori ikustea. Eta, bueno, ikusti detena da, pues oso leku polita aukeratu dala, oso, meandro. Meandro, meandro. Meandro, meandro. Bueno, oso polita hau. Eta, ura eskura, lurre mankorra, odo, badakit zuen asmoen artean da, eratzea eta den hartzea, ordun ja, Gipuzkoarako, elikagai guztik hemen. Fijate, Osa, denak hartzen baitugu, Gipuzkoa oso elikatu dezakegu. Zei iruditzen zaizu? Ez zaizu berdura gustatzen. Oi, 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 Nola ez zaizu la berdura gustatzen? Pues orduan, claro, hor ere, ba beste bilera bat egin beharko dugu, zaretu horretan, zeite deu berdura gustatzen ez zaien euskaldunekin. Porque, claro, hemen movida badak, hau! Ze, kato zuke zango zubre badaude, behiak, ja, baina orduan zartzen zaigu antiespezismoa, eta oire jende jatorra da, ulertzen? Eta, oza, eta orduan zeite deu, orduan, daukagu transfeminismoa, biolur, bere nekazari, berdura iteituztenak, eta gero igual, pues, animaliak iteituzten. Hau dena konpondu inbehar da, neskatila honi ez zaio gustatzen. Eta ze muz, oie txian ez dute hona emango, ez? Jaini mea behar da, bueno, resigna, ba, ondo, resignazioa etxean ondo bai, baina gero, ja, 18 urtetik aurrera, resignazioa guztiu nahi, jendearekin, oza, gizartearekiko esan nahi, zure etxean bai, hau hola da, nahi ditugu, ume obedientiak gure etxean, eta etxetik ateatzei anean erretzen aztia dena, bale? Zuk ez tezu erre nahi? Bueno, itxengo deu. Betxe barruan behitzatez?
Mo segun, ikusiko. Kaske, cabrón, la vera jatorragean, zuke esan zu, hoy nesa resuletxa. Bueno, vale, oso ondo. Orden arazo batzuk daude Euskal Herri, bueno, munduan, jabia, baina guri munduak bai, bueno, Palestina ke dute importa zaigula pila, eh? Opa, Palestina eska. Guantxe beste mundu guztiak zaigu ke llegi importa, vale? Vale. Orduan, hemen dauzkagun errelebo falta. Zertako egin dute hau? Bueno, pues hartuko dugu eta pues erreleboi esango jo, jode, pida seleku. Estate honea etorri. Adibidez, ez zaizu berdura gustatzen, baina zinak honea etorriko bizitzea. Bueno, más mucho. Bai. Ya está. Pues erreleboa hementxe da kasue. Mutiko hau ba zaindu. Adibidez, ez? Hau eta beste batzuk bai, baina oire bai. Bueno, orduan lurrak eskuratzeko zaitasunak ondo ondo. Orduan, zertarako hau? Pues ondasun kolektiboa bilakatzen da. Hau nahi dugu. Beti, zeatik esan dugu hemen gaude oso jatorragean jendea gaude euskaldun txintxua. Bueno, igual oso kristaua da, ez? Ona. Baina, ulertzi oso, oza, jatorrak. Hemen! Ke? Zuek guztetzen, ez zuen artean, ez zuen, hau bai, honekin goaz. Orduan, kolektiba, zitza, ez, kolektiboan, eta irabaziak egiten dira banatu, kolektiboki, kolektiboan mugadaka, aldera. Que no sé, oza, ez da, kite, que igual, porque, claro, guk ere, joe, argia, claro, ez que dia esponsor, ez esponsor ez. Zeate embaixadora, ez, zeate itxoin, ez que nena esplikatu digute, eh? Zeate zerbait superimportante, bale, argia? Eta hain ez dakitela, baina oso importante, eta horregatik, dakazu zutxako, nola itxea goi? Jaima, eskerrik asko, Jaima, apa zanjara egin, Jaima zutxako bakarrik, apa. Aher, etorriko balit beste, porque esan dute komunikazioan, norbait gehiago etorri da, importa zaio norbait gehiago hori, oza, Quiero decir, prensa que yo da cabo. Pues os jodéis porque mira si os encende una guía, ¿eh? Vale, bueno, orduan, ondas un colectivo, os onda, baldintza duina, caudena, lurruka utziko diekos lehi, ¿vale? Elikagaiak sortu, bio lurreko, claro, porque bio lurrek no la baitita guap, pues orduan, lehenengo proiektuak, porque hau da, como todo, o sea, bai, bestia, bai, baina lehen da biziko proiektua, zeñendak izango ya, bueno, pues uria, ¿no? O sea, normal. Ese es kanpotik etorta, hombre, es pues biolur aurtan nahi dia. Bueno, oso ondo dena. Vale, orduan, zer gertatzen da? Antolaketa kolektiberako zailtasunak egoten dira, ez? Hor dago kooperativismoa, adibidez, guzti honi aurre egiteko. Kooperativismoa. Bua! Pausa dramatikoa. Zer da hori, kooperativismo, bera, tibismo. Ez da kiñorreko zondo zer da, maitea. Guaina, zigea, hemen oain euskaldun guzti kooperite batan gaude. Zer da no zondo ez dakigu, baino, gea, bakigu, daudela kooperatibak, gero daude kooperatiben kooperatibak, sarían bezala dena, ¿es? Kooperatiben, o sea, pertsona berdina egon daiteke 200 kooperatibetan, da 200 kooperatiben bazkide, ez du puto duro bat jasotzen, oire esango dizuet, porque esta, suposatzen daiten dezula. Hombre, pues esta diruagatik, motorra esan digo, esta, da jendia laguntzagatik, porque zergea esan deu, txintxuak. Orduan, ekonomia sozial eraldatzailea, hombre, bea prentza ta umiak. Beste guztia, bosta xola, baina prensa eta humia, hombre, ba, bestu. Bale, aizu ala ere esate izuet, norbetek esate bai, guau, mostu inbehar da, junin behar deu, esan lasai, Osa, ni esate izuet, nahi behida zaudete, ni ez nahi zixinduko, baina que momentu batean esate izuet, Jaime eta goaz, pues, zuek erabaki, bale? Kompromiso hori gabe, bai. O, bilerain, kooperatiban, bazkide, a ber, zetatzen da, da guzti hori. Bueno, orduan, ari ginen, hor, orduan, kooperativismoa, pues, hor dakagu, hori Euskal Herrian sortu dan zerbait, oso ondo egin dute publizitatea, hori egia da, komunikazio oso ondo, deno dakigu olatu kop dagoela, ke ez eso, inorrek ez daki. Inorrek ez daki baino badakigu. Eta hemen ere kooperatibak aipatu dira, porque dago, ez koperroita amazazpi, horrek diruak edo finanziazioa. Pues mira, eneko txartu izan bazen dute, zala finanziala zan, bere ikasketak ere finanziazio bidetik egin zitu, lapsak ere utzizun, pues mira, lagundu dezake. Orduan, koperroita amazazpi daka euske, dakata puntatuta. Orduan, horrekin zer, nahi dezula diseinua egin, nor kontratatuko dezu hemen diseinu egiteko? Pues diseinu kop,
behar dezuela aholkularitza, ezingo dezu aholkularitza, COP, behar dezuela zerbiletak, pues dago enpresa, o sea, dago kooperatiba da zerbileta COP, oio kooperatiba behar dezue, badago kokori COP, o sea, dakazue, edo zer gauza behar dezutela, kooperatiba bat Euskal Herrian. Orduan, hau lortu da. Guain, zer gertatzen da ere, lan egiteko guztionetan, pues daukagula oraineko antxietatea. Gau, zuek zaudete hemen, guazen hau erostea. Osa, zuek bakizue, ez da, oron, babestu metrokarratu bat. Nik metrokarratu bat eroste baitu entxe bertan. Digo, venga, bale, alo loko, erosten de metrokarratu bat. Hombre, patzu maia, erosten de metrokarratu bat. Eta batean, etortzen da ez dakit, olako, naturak egiten duen olako desastre natural bat. Pues jo, tsunami bat, meandroan, pentsa. Ezin da, ez dakigu ezin da, edo ezin da, Ta oruan iteu, fua, edo ez dakit, auskalo, bapatean lurrikara. No ez zona, ez dakigu, porque ez dakigu zordan. Edo, ja, euria gero eta gehiago ikusten, oza, ni ja, nago pixka sufritzen zuen aldi. Bueno, ni botak ekarritu, nahi bosta xola, baina, claro, jendeat sandalietan, porque otra movida. Zerati zaudete ez beti sandalietan, Hombre, mendian gaude. Bale, bale, orduan, zerbait gertatzea, desagertzen dago eta zuk zure 5 metro karratu, erosi dezu metro karratu hoi? Ja ez zertak orduan, jendeak zein gau, pues dago, desesperantza bat dago. Osa, jendia dago, beldurtuta bezala, ez dut ezer egingo, total pake, ziumia ietzaio berdura gustatzen, tamen... Kontuz, porque haber gauden lurrak eta lurrak hartzen barazkia jartzeko, tegoak ero inorrek ez ditu barazkin jango. Porque hartu arnaza eta, eta jan berdura eta ez jan hamburguesa. Esan digut, Baina igual ez du funtzionatzen hauekin, Bueno, labur bilduz, desesperantza horrek egiten du jendiak esateula bai, hortxe daude, Mundua salbatu nahian 4, porque leheno sinaten 4 hippies. Eta bain zate 400, baina, eta kide zin, osea, jendiak, Ola ikusteu, ez da kontuatzen. Jaurlaritza barne, porque ni teknikaria ere, jo jaurlaritza ere ez da kontuatzen, porque ez zertan nahi da, jaurlaritza, osea, ulertzen, orduan, ez da kontuatzen. Orduan, zukite zuei, eta jendiak esatu, ez dut zerra bestuko, porque mundua la mierda, dijoa, ez da egitea, Ez da egitea, jendeak ez batu ite dugu. Ta guain, umiak ikusten daizela. A ber, umiak inere ez dakazu ziurtasun bakar bat ere, Zuk uste zuateako jala, zu bezala majo, igual no, Tala ere umiak ekartzen daizate, denbora guztien, osea, pues, erosi metro karratua. Gero, ez bada ondo ateatzen, pues jazta, pues umekin bezala, pues le quieres y jazta, vale? Zein behar dezu. Hombre, pues claro, porque igual gero umia azten da lanian en futxur. Ta zuk indiozu hautzaro guztia honea ekarri busti dezu. Euria idu, euria naturala da maitia, hala. Aragizko paella, bueno, aragizko paella. Porque esango zen, nu? Pues hombre, barazki asko daude aragizko izateko. Ez tezu ipentsatu. Ez aizu gustatu, karo, porque zan aragizko, Zan lehiamen gobo lehiamen. Horrek, barazki pila zeuzka, nik ulertzei zutor. Vale, orduan, aldio, desesperantza hori alde batetara utzi behar dugu, porque bestela estea mugituko, osea, que hasi segi babestu, zuek pentsa, ni ez gara kontatu guantxe. Guantxe, hemen gaudenak, pentsa batzuk ezin izan dutela etorri. Hemen gaudenekin, hemen planeta bat egin daiteken. Jaimak, leku gehiago dago, bakoitzak egiteu bere jaimita. Lekua badago, meandro, oza, ibaia. Ja esta, hemen egin dezakegu, porque gu zegea, oso, oza, ulertze, a ver, nola esateten, mundu paraleloa, oza, Guk zergak eta ordaindu behar baitugu, ordainduko ditugu, pero ba ese sistema de mierda. Ordu nahi gea, paralelo bat ite, Olako, bai, jendeak baiet esateu, bai. Asi, total, a toga por saco. Ta esta ona que se joda, por ejemplo. Bai, bueno, pues ya está, aukera bada, aukera bada. Zergati gaude den atxurik eta igual ez dio galdetuko guri, baina, bueno, sin más, vale, hau dena, zaretan, zaretzeko, zaretuten, zareteten, totanten, horre ez tabai datuko dugu guzti hau. Bueno, oso ondo, orduan, utopiak irudikatu behar dira, porque guzti hau, vale, oso, eta aukagu pixka eta alo loko, ez da, un poco, pentsatu gabe gehiagi, irudikatu behar dira. Egia da, hemen esaten duzula, joe, pas, antzineko teknikak erabiliko ditugu, porque mundua nola dijuan, hombre, antzineko gauzak ondo, baina igual, gauza berriak, ulertzen? Igual gauza batzuk ez dira, ez ditugu irudikatu ere egin, eta irudikatu beharko ditugu, bat kaldetu neskatilea honi, oza, zuk nolako mundua nahiko zen duke? Bo, ez da kasuan erantzun beharrik, eta poko aingaxua esango da, la mierda, ya, normal, Orduan, bale, jazta, orduan nik pentsatu dut. Adibidez, egin daiteke, porque nolakoak izango dira, itokizuneko baserritarrak, norbaitek kontan pentsatu du?
Nolakoak? Esan dizuet, hemen daukagu zuek aizeate ez dakitu hain ume honen. Zuek aizeate hemen, makinetan ningu berdura. Neskate janek, porque etorkizuna hor ikusteu. Pues izan daiteke, ni nire plana da. Zu jaiotzen zianian, jaiotzen da norrek, eta ja, metrokarratu bat tokatze zaio. Ez dakitzen badan metrokarratu bat, oi normala da, osea, hain nahi zitzeiten, una... zerbait indaiteke hor? Ez, esate jate horatzetik, nada. Pero nada. Osea, letxuga bat, o... Bi! Bale, oza, gehiago behar ditugu. Bueno, zenbat, pa, oza, pertsona bat ola, autogestionatzeko bere likadura. Bueno, neska honetzako olio bat jarri behar deu, porque beste lastu ezen jango. Olioa eta barazkik zenbat behar deu, pertsona bako itzeko. Ez dira, oza, igual erantzun, esan dira zu egin ola. Bost metro karratu, ez. Bosteu! Pa, netzako bakarri! Pero si genia garo gehi metro karratu tan bizi, garo gehi. Bueno, ya está, igual plana, igual inmerde un piscar con pondu, pero yo voy a lo loco, ¿vale? Pero la gente lista, ingo ya, garbituela. Bueno, y tú, jaiotze sea, tamate hizo el pusqueta, bata, toma por saco ya, ¿eh? Tamaña ya, bakoitza que dakeu. Baina, ¿tú daos casu, 6 hilabete pusqueta hoy zaintzeko, o la landa ere muan, ta 6 hilabete, porque tokatze zaizu ere pixu bat, ¿vale? ¿Qué? Igual ezin du izan tamaina berdinekoa, porque ez ja erigara, ja erotzen ari naiz. Baina orduan, itezu, hori zaintzeko, etxe bat, eta orduan, eitezea ze hilabete elkartrukatu. Osa, zuek, ulertze zue? Ez, hombre, pues a ver, porque oso harri ari naiz. Osa, zu dakazu ze hilabete, itezu hemen letxuga zaindu, bukatu da ze hilabetea, jutezea urbanora. Hori jesu, pues jo que ze, naizuna urbanoan. Ta urbanoan zegoena zu, ze hilabete horietan, eontzean iare, landa ere muan, jutera, eta eto, hombre, ez da izaila, Osa, poblazio erdia landa ere muan, poblazio erdia urbano, y esto organizar. Baina, a ber, zareak, zaretu, zaretin, zareton, zaroton, egiten duen herri batek, ez aldu hori gestionatuko ba. Bai, ez da, bueno, pues hau da nire aportazioa, bale? Hain jasuek, talde motorra edo eragileak landuko du hau hobeto, ja sta. Nortzuk izango dira, bera, niko ja, hori ezik, familiak izango dira. Nola esan zoin, meloia irizi, familia. Ni hemen ez nahi sartuko. Bakoitzak, ikusiko, betiko familia, esan familia eredu berdinak, hombre, panik esaten, bali bada metro karratu hoi, ez dala metro karratu bat, bale, ja badakit. Zuek gero egin konbekzioak, bueno, hori. Orduan, hor, pues familia eredu desbeinak, que te toka, pues como ahora, tamien, te toka, eta aguantaz, ez? Pues horre, bai, eta daukazu, zure urbanoa, zure landa ere muko, hortan, pues igual ondo eramatezea, edo igual, ez, oantxe bezala. Pues zatik egame bertzea zu ondo zure arrebaki, espagin. Pues igual, no? Pues te jodes, es, pues hemen ebai. Bueno, ikustet, ez daizuela guazko gustatu, bueno, pues ya está, pues hau zan, vale. Orduan, bizitza ona. Bueno, pues bizitza ona, bakoitzak, vale. Eta orduan, gaude. Bakoitzak jarriko. Bueno, vale. Orduan. Bueno, eta demagun, hau dena indeu, jaurlaritzaik endu dizkiozue 26 hektaria horiek. Ja, ez da. Bueno, orduan, ja ez da, hau dena gutxako da, Gipuzkoa elikatuko dugu, ez dakit nola, bale? Baina, anatzian badakite, osake, zukuan. Eta, bale, ondo, baina, iristen da usta txar bat. Gerta daiteke. Pues, meandroak, pues, no andrau, bale? Ez dago, ze egin daitezke, hau, zertako aprobetxatu, zatu izuet, eguzki plakak jarri daitezke? Hombre, claro, hoy espero el único, a ver si va a ser al final todo, está aquí, postureo. Vale, eguzki plakak, eolikoak, makrojaialdiak, bueno, pero no juntos de antes, bueno, vale, surf parkea, ez badago lako, también te digo, o sea, está bien. Baina, mira, dakat bat nik parke tematiko bat? Ekoizpenaren abentura? Ta jartzeituzu atrakzioak nekazaritzarekin erlazionatuak?
Adibidez, mira, hau ja da, zuek ikusiko zu oso normala, egon atrakzio bada. A ber, zenbat aguantatzeu erdian jarri eta puzkatu gabe. Ta, erosi punput, el komun lehorrak beste atrakzio bat superfantastikoa. Eta gero asmatuko ditugu, orduan iten duzu, jendea etorriko da. Bueno, etxian, haure, norbait da, eta ez dakit nola egongo da. Hor dago emakume bat bizitzen, que dira tambien, hombre, takindik, laro eta eman urte, eta behai, utziko zaio horre egoten nahi duen arte. Hauza dramatika, hombre. Bueno, agurtu ingo deu, Nati. Kaixo, Nati! Ez dakigu, baina musio handi bat, Nati! Osa, ez dakigu, baina maite zaitugu, bai, bai, Nati! Ya está, Nati, porque gaina egun hau esango du, bestia, isilduko nik, noin si ez da itmear nunda, baina ben txorradakin. Bueno, vale, orduan, egia da, parke tematiko aipatu dugu, baina esan dugu Euskaldun jatorra geale, eta orduan gure aizialdi eredua ere, hombre, ebestelako bada, gu ez goaz Portaventura, da. Por lo menos jendiai kontatzen, en secreto igual bai, baina hola, diciendo como, Portaventura ez goaz, vale, o sea que, gauza bat esango izuet, etzeate inoiz jungo Portaventura. Beste famili baten jaio izan bat zina? Ah, ez da ekologizti ezure ama, eta zaitxe zure honen. Ez, oso ondo iruditzen zait, aniztasuna! Hoixe, pues eskertzen den pila zure ama ez izatea ekologista. Porque si no, claro, esatezu, gero aiziko dia hon, aniztasuna, ez dago aniztasuna, denak ekologista gara ulertzen. Osa, que oso ondo, guain bai, guain benetazko Euskal Herria dakau, guain esan, altxe eskua rasistak! Oso ondo, porque guain, txantxa da, ambizu bat zure ama dintzat, oso ondo ari da zukin, hori egila da. Gero ikuste zaizu, bai, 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 ni nahiago tolako bat, que una geno, que come la verdura sin rechistar. Bueno, igual verdura, jandezake, baina sin rechista, rechista tu. Nere txian nola etzauden, osondo, netzako osondo, nere txian egongo baizina. Bueno, orduan, aizialdi ere duaz eginak, orduan, karo, gu ez guazela Portaventura da, porque zertako jungo zea Portaventura da, bali emadakazu autokarabana. Ja, zukiztak, bueno, baina, a ber, dauzkagu autokarabanak, dala, auto, ez dijoala oso ondo, kon kop. Igual izena aldatu, pon koprabana, o, arabana kop, ez dakit, orako zerbait, porque ja, ordun, ja, emateu, bale, eta gero, olatu kop, entzartzezea, oza, zaz, autokarabana, koplatu kop, ondo, baina autokarabana o furgoneta. Tampoco. Osa, furgoneta, kooperatibo. Bueno, igual daka gasolina kop. Diesel kop, kop diesel. Bueno, total, que hori Portaventura es. Kooperabana bai. Zurama kontan zen burka, gaixua. Zurama kontan, furgoneta, karabana. Aita. Pa arreglar. Pa arreglar el tema. Este, zu kontuatze zea zure gura zu, ez da, hemen daude, ateako jala, ez daude. Ah, ez daude! Ah, hori laza hitzen dezakegu! Bueno, ez da daude, men! Claro, porque ya saldera como, oza, ez da ekologista, ama, janariakin, ama, aipatu dezu, karabana aipatzen da, eta aita, hombre, las estabais todas clavando, todas, eh? Hombre, eskerrak morea ikusten da hemen hola. Porque, claro, ya, hoy gauza antes, bueno, que sartu behar dut, autokarabana, esan dugu ez karabana kop. Baina guain, baldin bazaudet heterosexualitatean, oza, mesedez, emakumeak hartu por lo menos karabana, vale? Porque si nos vamos a cagar en alguien, que digas, baina emakumea da. Ja, vale? Porque ikustea de un gizona, zio, ya está! A ver, que gizonak autokarabana dakazue, que txantxa da, vale? O sea, asako zuekin, eh? Claro, es que beti hau gertatzea, horrela ze borroka ingo deu batzuk. Ezin da? Bueno, vale, orduan, militantzia, militantzia, oso importantea militantzia. Hemen zergatik gaude, zure ama eta zuetak endutak, oporretan jundia eta zeinekin bilaldu zaituzte. Bueno, ez zaigu importa. Orduan, bueno, bai, bai, kuriosidadeak, baina ez, porque esan dute, bai, hemen gero jendia lagundu, esan du morroa gustatzen zaizue, eh? Ese ondo pasade zuen, jantzikin sartu dianian, de que baiz?
Qué crueldad, ¿no? ¿Eh? Ah. Bueno, orduan, zure gusak. Bai, militantzia. Hemen gaude, dena ematen, babestuko zenuten ez dakizen bat metro karratu, porque, claro, nik uste nun babestuta metro karratu, ez que ya, napa, nada. O sea, simboliko total. Da, el domun ese de la iglesia, ez? Ez sentimo botatzen zenun, eta zentzu honekin zein lagundu behar dio, eh? Ah. Bueno, vale, babestu deu, indeu militantzia, gero kemen batzuk ikuste zaituzten, porque 10.000 bileretan kontatu, elkartu gea. Ondo? Orduan, claro, da, o sea, hau, noiz arte, behar deu militatzen? Beti? Ba, bai, bai. Porque egia da, gaudela, como pentsatze deu. Igual, bai, ez dakizu, hau hartze deu, ite deu hemen ez dakizte, eta ja, iritsiko gea, paradisura, ez da gertatuko. Borroka da bide bakarra, hau aspaliti dakigu, eta guain, bai, militatu behar da. Bale, oso ondo, baino, igual, ereduak aldatu behar dira, ez? Porque horrek suposatzizu, bileretan egon, guain, eta, ja, bestu, larun bat ontan, hemen amilu bin, urrengoan, dakazu, seguro, dago la manifa bat. Bueno, ez maz, gartu den bi manifa, amilu bi, urrengo, o sea, claro, hau ite deu, porque gure buruak ite zeoteko. Gero, ez dute eneko koutxek eta hauek ez dute diru ateako, zeno eta zoiru la voz interior en tu puta vida. Belertzen, eh? Porque ez dakazu denborarik. Porque gaude herri batean, gaude la demora guztian, zerbait aldarrik atzen. Beti, militantzia, eta ez bada zuria da zure lagunena. Y dices, hombre, pasadu urte osoa, jo que se berdintzai, ba, aten egoak salbatzen, jo que se, porque... Eta bain utziko zu laguna bakarrik daukatenean aten eguna eta bere... Hombre, orduan, horregatik, etxeate Portaventura da joango, ez dakate zuen gurasoak, azte bukaera libre bakar bat. Ez dala hau, dala gura, orduan, honekin ere igual organizatu inbiarko deu, bale? Osa, ez dakit, bat zare bat egin, zaren zaretu, zareti zaretun zareta, horrere militanteko, iten dezue kooperatiba bat, eta hor ere bideratzen da apur bat nola egin dezakegun hau bideragarri. No da pa más. Daude lau berdina iten, no funciona. Bueno, bai, no va tan mal tampoco, esa... Que esa tegue... Bueno, zein da arazoa militantzarena? Eta bihar dezula hiper-super-koherentzia bat, que no da la vida. Ulertzen? Osa, gu ezin gara guratuak egon, osa, ez dakit, kapitalismo basati batekin guratzen gaitu, eta zuk, ibiar dezu kontra denbora guztin? Molestatu ite isu maitia. Ah, ez ez den, ja, igual bai, porque igual jun indaiz, hola, eta gaude leku lasai batea. Artu agnasa hartu? Ez, bueno, ez du laiten, ez, baina, bueno, vale, vale, lasaitu gona ez. Orduan, baina hori, hau aldatu beharko deu, porque esplosionatu zen hasiko gara, vale? Nik ez dakit, hemen jende batzuk ikusteia, gaztiak, oso ondo, gaztiak, bai, bendik, baina jendea ja ikusteak, que tiene que estar hasta las mismas narices, ja, lertzen? Bizitza guztin hemen militatzen goza guztitan, eta ez dijo, bueno, pues, aurtako indezue hau. Irla bat, ez? Miren, ontsik uste zain. Banekin, esango zuen, dekebaz, ez, oso ondo, ba, bueno, ordu norekin ondo, bale? Eta gero, egin, bueno, kooperatibismo egin dugu, ez, hau bai, bale, zarea, bueno, bale, eta gero, kooperatibismo eta ekonomia sozialen aldatzailea, eta gehala euskaldun onak, txintxuak, baino hau dena gertatzen, porque ere jartzen du leku guztietan zertako egin da, langilek soldat, oza, egoera baldintza duginak eukitzeko. Hau oso ondo, eta kooperatibetan ez hartzen geanak hau ere badaki. Zerbait nahi dugu duintasuna, guztion duintasuna. Iriste zaizun arte, zure, bazkide langilearen nomina. Hor neoliberalak bihurtzen gara. Zuk horri ikustezu, izuz, pero par, kele tengo que pagar tanto? Zatik, orduan, ondo, ikuste dugu oso ondo gutzako danian, baina gero, kostatzen zaigu gehiago, pues jendia, pues, eskubideak eta behar ditugu nean, kooperatibetan barne, porque kau, iten dugu, vale, muy bien, jazta. Orduan, eskerrak eman behar ditugu, porque hau ja, euriak, zemuz, ja, buztuzerat, ez, juninda, vale, ala ere esan dizuen, norbait, ez zera badago, komun lehorreta jundaiteke, botatzen zu, zera, xurgatze borraik dena. Tateatze zeate bain kontzertu eta tan rikamente. Lehorra no, esan. Norbaitek behar badu ez eta zun pixka bat, mehan droan natzekaldean ibaia da. Baina tu hor, eta perfecto, eh? Baina, bueno, eskerrak eman ditugu ere, porque hau da, zerbaiti esker, da guzti hau ez, hau da, herritarrak. Denak,
igual denak ez daude, bale, ez daude, gurekin. Oi, esa, barkatuko jazu, igual ez dizue dutan, igual ez, baina batzuk bai. Orduan, hauei eskerrak, eragile asko, porque, claro, sarea, zaretu, zaretu, zaretin, zaretin, zaretu, nik destituta aipatuko denak, baina hortxe daude, pues, batzuk aipatu dira, bueno, pues, finanziazioa, konperro eta mazazpin, zuek metrokarratu egin ez teguan, ez talak, ez teguan kontu, ez panada, baina, ite zuek, udal batzuk, fijate, udal batzuk, udal batzuk, ez ditut aipatuko ere, porque bakizu ez zintu dian, udalbiltza, ya está, hor, gero kooperatiba batzuk, porque bueno, esan dugu ja eragileak, vale? Orduan ekonomia soziala eraldatzailea, vale? Ze maravilla kooperatibak eta kooperativismoa, ya está, ¿eh? Kooperativismo ona, oire bai, porque kooperativismo txarra badago ere. Guria da ez. Guria da maravilla bat. Zer nahi dugu? Gure artean lagundu. Zer gara gu? Jende jatorra. Gu uaintxe bertan paktoak egin dezakegu. Ta bakoitzak bestia etxeko giltzak utzi. Porque esatezu, ja, eh? Hombre, ka bestia zure gurasoak etorri? Baina deitu gero abisatuko dio. Bueno, vale, oso ondo. Orduan, hori eskartu ditugu, denak, eta hala ere, ezin geuna da, bueno, eskartu ditugu gauzak, baina ere, eragile instituzioei, esan beharko dizkiegu gauzak ere, eh? Osa, bale ja, bale ja. Zer bakizu, bion urri, dago lagela, como, pues gauza interes, bueno, ez dakit, aitortza bat, diru laguntza bat izango da, ere, porque ez da, eta esan diotela, ez diotela baten, egiten duen lana, ez dela, ezer. Beste, geldiune dramatiko bat. Horda, mesedez, eh? Osea, denok inbiar geha, amilu bitan, biolurkide, porque hemen gauza asko egiten dira. Eta esan dizu, eta ziren lau jipin eromena zan, ekologia grau zure gu, amari, bagi guetzaiola, ez da jola zeharkatu, mundua mierdara di joala eta guzti hori, baina beste jende guztia, ja, ez da zuzertan hipi bat izan behar, ulertzen, esateko, ostras, agroekologia igual interesgarria da, orduan, eromena, utopia zitzaiten degunean, egoeran, hasieran, bau feminismoak iragi eta garbi ikuste dugu, ez? Orduan, hasieran da, como 4 lokas, luego ya son 40, 400, 200, oza, hau di joa, arrazoia daukagulako, bale? Hau da esan nahi duna. Orduan, zure amai, esaio zu, hemen denak, egin deula, oza, baina bihotzez, Hola esan de, jo, egin ekologista! Esango jo zu? Porque, ez diosu esango, ja. Ulertzek zuten, ez diosu, bale, oso ondo. Bueno, orduan, egin egun guzti hau, bai, ondo, zer eman behar digu hemen gertatzen dana gaur, hemen dakiguna, proiektu guztionekin, bizi poza, orduan, zer da milubi da utopia, da bizi poza, da gozamena, da lurrarekin konexioa, eta ui da, porque lurra gabe noaguaz. Oi argi ikustezu? Inoa? Pentsa, lurra gabe. Zingo zen duke hor? Ezin da, ulertz, ezin da, ezke, ez da, ezin da. Pues hau esplikatu zure amaria, ez, hau erreixa da. Ez hau jozu, ama, etxea ekologista izango baino, lurra gabe noa guaz. Eta ez zate jozu, lurra gongo ez balit? Eta zure amak ez super argi ikusiko. Dijo ala nada. Bueno, zuke esplikatu. Bueno, orduan, behar dugu hori dena eta orduan alaitasuna. Bizi posa, horregatik kontzertuak egongo dira, parra egin dezue kokotxekin, ze musor! Hor, iritsi horrexi erizeate eta jazta, no? Kola tonteria el carrito, eta jaima guztia okupatu dezue. Bai, zuek gira inaiz, ondo hor? Bai, oso ondo, basegi hor, babestuta, porque euriazte bau, bazuek primeran zaudet, argiare bai? Hor ere karritu egin jo, oso ondo, etorkizuna badago, kontuz familiare duekin, bazen pixka... Por variar, digo, Por variar. Por variar ez, por probar. Hau, badakigu... A ber, ez dizuen notizi txarrik eman nahi, Que ikustez ez duzten zeate familia super zorion txuak. Hau da lurra bezela, ez finito, bale. Pausa dramatikoa. Que igual zuei ez, Que igual zuei zaren de zorion txu hasta el final. Guain da kasuten, bueno, vale, ya está, este horren esartuko gello. Orduan, oitenak ondo, bizipoza esan den, sombrilla ere, me mola.
Son nondik, ekarri ez betxetik hortzeon, sombrillita. Hemen zeon? Jo, eske ze ondo antolatuta, denetan pentsatu ez zu, Ura iskin batian, sombrillak hor mantak hor, bestia hor, bestia... Atxa, oain txamarra, pues ja, behan du, porque burratze... Oain jaztu behar. Aldanin. Ja, aldanin. Oire, bai, bai. Oso ondo, bas ondo izan, batxalo, ai, ikasi dut. Batxalo gara bat, txamarrak! Gauen la puta, batxalo bakar bat eta gizon bat egon behar nion, gauen diez itxoiz. Itxoiz. Ez, txalo bero bat, berari, oso ondo ari alako jatzen txamarra! Dira tonterias de feminista, lasai, ez da gaten zer kontra. Bueno, orduan, guztionekin, abesti bat falta zaizue. Porque diga, abesti bat egon balitz, Ez naiz ere ona, oin asko zuabetu ingo dituzte abesti, porque da, pues ya, jungain gintezken, ez dakit, hola, abesti ekologikoa dago denok ez dago, agroekologikoa, o kooperatiben abesti bat, o sarearen abesti bat, oza, badago, o verduren abesti bat, o... Oza, badakazu hola abesti bat, de... Cariño, sea fantástica. Es. ¡Txalo beot! ¡Txalo fantástica! No es que vayas. Iñarezan a usar tu goyes. ¡Aupa vayas! ¡Gazteleras de aquí! Bueno, Seinda. Para espada. Es que según él y que se eche, porque gente ha dado un poco rara, te asango. ¡Gazteleras! Bueno, vale, esto es asango. Bueno, orduan, está aquí gu. ¿Euskeras estáis ocurritzen? Zuei, hola, ez dakit, zutik emakumeak, pero me parece un poco soso, la verdad. Hoi beste, mira, ja, gaudela, a ver, batukada, batukada, illaztuta batukada. Bueno, Euskal Herriko batukada feminista, buah, Donosti, Zarautz, Hernani, Errenteria, bate bat falta zait? Tolosa. Tolosa. Se. Que pena gordin ditu zu, txika, ez dakizatik ez zuazte denbora guztin con los cositas estas. Batukada bai da, pum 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 pum. Guai, aldarrikapen guztietan batukada ez badago, mierda bada aldarrikapen hori. Oire desatei zuz. Orduan, ez dakizatik ez dazkazuen oen gainean, la de lukelele. Ke pasa? Oike, guai nabestitxo batekin, jungintezken, bueno, batukadakin, ez dakazue, ez dakazue. Da, ez daudete hogeita la orduko militantzean, esatu zuet, Bale, bueno, a ber, esango zuere, hemen dago, abesti baten bila, ez da jungo, ja, luzatzen nahi da bukaera, ez nun ez da nere asmoa, nik jun nahi nun, hortik jetxi behar dut, oire bai esatu zuet, hau, ondo, kontuz, ikusten berdurakin ez zitzaizun hori gertatuko. Ez, ondo zaude maitia, bai, ja, bera, gaudean parrezta, ura eskatu, bestela, jende honek ura badaka. Vale. Bueno, orduan, ondo, lasai, orain Mejirón Tigre, super ondo. Eta ni jeisteko, pues ya te digo, dakat pixka problema. Problema, porque hola, este jetxi nahi, hola, eser gabe. Noreteko la galdera dauzka, ni jaularitzai... Takit? Galdera kezkaren bat, iradokizun bat, jaularitzaren zat, porque teknikaria naiz bertan. Erretzearena izan ziteke, baino... Guain, jaularitza da, ez da mentu bat, baina zin momentutan zuek zaudete jaularitza, noire ez dut zuete. Osa, zuek, digo, como agroekologistas. Eta orduan, gauzak, bueno, sin más, reflexio... Porque hoi nahi deu, ez? Zer nahi deu, boterea nahi deu, edo ez teu nahi? Jo, joi! Gauz asko dazkazue bineretan itzaiteko, Jo, joi! Azire haula, lo loko pixkat, Zahez nahi deu, lurra! Lurra! Bale, baina boterea! Ai, bueno, bai, baina... Eta denotzako da lurra! Neskati jaunen ama! Ama, ba, aita! Bueno, vale. Joder, pues a veces tengo que chino y de... A ver, ¿sintan gaztelerazkoa? Ya, es gaxua, vale. Bai, barkatu, es, dizuto yungo. Ah, Miriam, es que raque me chaude, es que se tenu nola, gestel. Etorri, tabillak ingo de... Egin galera bateneko kotxin diosu mesela.
Bale, bat bakarrik, bale. Ta orduan naizuna naiz dut, cualquier chorrada, si ya ves tú el nivel da de la cola, o sea. Zukite es que bueno, va, hasta que hau da ere oso meditazio batekin bukatuko dugu edo de señor, a ver. Vale, meditazio batekin. Zukidatuko zu. Pausa dramatika, hori, es que saiotuko naiz imitatzen da, gaizkitet. Bueno, vale, ingo deu, vale, ingo deu. Igual ya. Musika pixka berko berko. Ai, claro, hoy se... Ya está, es que hoy san... Es que tu izan manu igual, au, trance hau. Ara. Itxi egia. Ez ditu zuei, eneko kesan du nion inorrek ez ditu itxi, bale? Zu bai? Aher, jende hain obedientiekin, irautzako ez goaz ondo, hile esan teizueten, eh? Oso ondo, oso ondo, oso ondo. Bueno, ba, itxi egia, orain, banandu, adimena eta gorputza, barrurak abegiratu, despistatzen ari zaite egitea esan, eh? Osa, bai, porque ni nago superkonzentra, eta goemen ez dakit duk abesten. Bueno, ba, hartu, arrasa hartu, mukiak aspiratu baituzue irentxi, porque katarro pila dabil, irentxi, tastatu ondo, xapore hori guguruan daukazula pentsatu. Itxasoak ere horrelako zaporea du. Murgildu itxaso horretan. Egin igeri korrontean gora meandrora iritsi arte. Meandroan zaudela atera ibaitik. Bilatu zure metrokarratua. Zuti geratu zen, ez dago eseritzeko lekurik, esan didate. Eta urzutik zaudela, altuan naza. Eta jazta, jazta horiete prez, mejillon tigre entzutekori. Gatxan horiak. Gero, eta guai, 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 e